Egunon, Joseba, Olaberrin gaude, Etxeberri Goikoa baserrian, Judit naiz, eta gaur gure bizimodua eta nola egiten dugun lan erakutsiko dizugu. Baserri honetan, 2009 urtean, Aitor bikotea instalatu zen, eta orain dela 2 urte inguru, erabaki genuen gazta egitea, eta harremana daukagu zuzena Behiekoko beste 2 baserriekin. Eta hiruron artean, Behieko markan esnekien eskaintza zabalago egiten dugu. Jogurrak, esne pasteurizatua, eta baita ere, guk egiten ditugun gazta guztiak. Guk esne behiak ditugu, 10 esne behi, baina horretaz aparte txekorreak hazten ditugu haragia saltzeko, oilaskok ere baditugu eta saltzen ditugu, eta gero, baratzako eskor bat etxerako. Behi hauek, Montbelier arrazako behiak dira, eta egia esan arraza oso interesgarria da hau bezalako baserri moukontzako, ez? Larrean oso ondo moldatzen dira, oso behi rustikoak dira, eta gero ematen duten esnea ere oso interesgarria da gazta egiteko. Grasa eta proteina edukia oso altua duelako. Gaur gazta egiten ari gara, gazta erdi ondue, eta nahi baldin badezue ikusi daiteke prozesuaren bukaera nola egiten dugu. 250 litro ditugu hemen, esnea. Orain arte egin duguna izan da esnea kubara pasa, esnea pasteurizatu dugu, pasteurizatuta gero esnea mamitu da, moztu egin dugu lirekin, eta orain ja daramatza 50 minutu nahasten, eta aleari egin zaioia azala. Eta momentu honetan, haizea eta bion arten pasako dugu mamie maira, gaur kiloko eta kilo erdiko gaztak egingo ditugu. Fase honetan oso importantea da azkarregi esateratzea mamie eta ahalik eta gutxien kufritzea alea. Hemen momentu honetan ari da mamia eta gatzura banatzen. Gatzura hori normalean jasotzen dugu eta gaztan bere egiten dugu gatzura horrekin. Horrela preprensatuko dugu. Gaztandegi hau oso txikia da, baino aukera ematen du gazta mota diferente asko egiteko. 10 minutu izan dugu mamia hemen, preprensatzen, eta orain haizea eta biok moldeatu ingo dugu. Behin moldeatutakon, traputan sartzen ditugu, moldeta ez pegatzeko, eta gero prensan. Behin prozesu hori bukatutakon, baina gazta egin da daukagu. Hemen daukagu gazta erdi ondue, gaur egin duguna, baino 3 aste beranduago. Eta izaten da oso gurintxua, esne gain zapore duna, batez ere hasieran, eta gero ontzen doan inen, gurinaren zapore intensogo hartzen juten dena. Eta gero, hemen dauzkagu egiten ditugun gazta ezberdinak. Faltako litzateke gazta ondue, baina hori bakarrik udaberri partean egiten dugu. Alde batetik daukagu mami biguneko gazta, nazala eta guzti jatea gomendatzen dugu, oso krematxua da eta esne zaporea du. Bestalde daukagu gazta laktiko hau ere azala eta guzti jatekoa da, eta ja testura nahiko diferentea dauka, hauskorragoa da, eta dauka puntu bat azido xogoa, beste matiz batzukin, oso diferenteak dira. Eta gero gazta urdina, testura oso gurintxua du, eta gero dauka penizilun roquefortik ematen duen zapore eta kolore karakteristiko hori. Ez da gazta fuerte bat, eta nahiko orekatua dau testura gurintxu horrekin. Eta gero horretaz aparte, gatzurarekin gaztan bera egiten dugu, eta gazta krema ere egiten dugu. Gu hemen geratuko gea, Bizkor Aitor eta Hirurok, 11etako egingo dugu, behiekin batera, eta hemen daukagu, egindako gazta, eta beraz, probatzera etorri nahi baldin baduzue, gazta mota, zapore, usain eta testura ezberdinetako, nahi dezuenean.